ezingo duzun hau entzun zen behin irulegin. Arteak batzen ditu gaurko lau protagonistak. Arteak, sorkuntzak, mundua euren begietatik eta euren eskuekin kontatzeko grinak. Ametsak ariz josteko, argizpien dirdira bitxi harrapatzeko, gorputzetik gorputzak irudikatu eta paretak senyora koloretxuz betetzeko. Sorkuntza prozesuez, sareez, inspirazioaz, aisialdiaz eta beste mila kontuz, aste honetan, astrapalan, arte bizualak. Ez badu ez da gure irautza. Nina Edurne Kortagarria, naz Aramaixokoa. Edurne Kortagarria naz, Aramaixokuenaz eta 28 urte daukot. Eta diseinatzaile grafiko eta ilustratzaile naz. Ni Sara Miguelez naz. Haupa, Sara naz eta bitxigilea naz. Kasi dut arte ederrak Bilbon eta hostien egon nintzen Donostin eta Bartzelonan bitxigintza ikasten. Eta ez hostien sortu nire marka, Lara Dirdir. Eta oinerak utziko zuet. Estudixua. Joana Manzizidor naz, Arrasatekoa, 29 urte dauket, eta arte ederretan graduatu nitzenetik, muralismora dediketan naz. Eta ni Amaia Alves naz, Arrasatetik nator. Amaia Alves naz, moda diseinatzailea naz, eta jantziak neurrera itxiaz gain, moda akademia bat bai daukot. Ez dau, lanordurik eta aisialdirik dana lanordu. Niretako behintzat da asignatura pendiente jartia aisialdirako ordu batzuk. Berez, ez aste bukaera, Niri igual, aisialdirako momentuak bai eukitzen du. Ni hori nago apur bat geli, zentzu. Bartzenora juna aurretik egon nintzen autonoma moruen, eta ara jo nintzen ez ikasten, bajan egun birri zen nintzen, eta jarrai dut ditzen proiektotxuak, baina hori momentuan ez nago autonomatan alta moruan, baina bai itxen dut lan autonomo bezala. Eta bai igual daukot lehen baino, ze hori bai izan zure ikasi nahona, zen lehen zan goizeko 8 gabeko 11 arte lanian. Eta zan, literal, holan, esagerau barik. Gabeko 11etan undien nagoen ordena edo poltzak etiketetan, edo marrasten. Eta bai esan nagoen, nire burua esan dut zamen, hori bai gurotena da, denpora libre gehiago edo niretako denpora gehiago. Baina honek, bai ez da hola deskonektetan, denpora nia hori da. Nahiz eta igual, mendixen egon, ja nabiltetan igual, ze ilustrau edo ze urrengo kolekzioa edo... Eta nik hor bai dauko kristonanketa itxeko, deskonektetako, azkenean ikustu dela hori da behintzen nire erronka ondixena. Uste dut, dara, zuze dukoguna danok pendiente, eta nik aitortuko eta azena zela ikasten hori itzen. Baina, 10 urte baino gehiago autonoma bezala edo ikasten dozu edo ez dau besterik. Ikasin biozu eta azkenean danok behar dugu gure ordutegi bat markau, bakoitzan dako denporia. Baina, sortziak zer ikusi daukon ez gure laneko hori gertatzen da, denpora guztien daula sortzen modua. Nik handatu dutxako kortinak, eta ben daukie intsektuak. Eta nahen dutxatzen, eta aiama baina zibina zitzen belarritxakoak intsektuen. Igualtu bideo forma honek, ez dakize, eta zen hau dutxan hori. Baina da inspirazioa, ez? Da inspirazioa, baina hori da, baina burua dago. Bai martxan, hori ez dugu geratu. Tenetzen lan ordua kontrolau, bai. Azkenean da pertsonalitatea, guai dago inspirazio hartzia eta holan, ez? Igual askotan basaz bidaiatzen eta honekin ibiotau eta hori guai dago, baina nik uste bai hori deskonektetia eta ez egotia bez lanian. Baina inspirazio momentuak aprobetxauen behar dira. Bai. Batzun beti entorte. Eta gure izaran parte dala, portxo bat holan nintzia. Totalmente. Ni desde luego ez dut ikasetik. Baina hartu denpora benetan nahi duzu nahi dako hori, lortzen duzu. Zela? Benetan,
ilustrazioan, esperimentatzeko ilustrazioekin, jolasteko horrekin hartzen duzu denbora. Hori da, nire beste erronketako bat bai. Honi, osea, zen ikustu dut galera ez doia hortik, o jolastera edo zen. Ja, igual ja, zentratan zera igual asko zure sormen... Bueno, edo ditzen duzuen, ez da zuzula esploretan igual beste... Hori, igual bai, hori da. Sortzen duzu moduren baten, baina igual ja daukotu zure estilua jarraitzen duzu bide bat, badakitu zelan funtzionatzen dauen, eta eta benetan disfrutatzera igual, hori galdu egin dut apurtxo. Osea, disfrutatzen dut, baina ez modu horretan. Sartzen zarelako dinamika baten eta jarraitzen duzu sortzen, baina ez dozu hartzen... Ez dozu hartzen... Eta ja sartzen bazare, mundu honetan zabitzela sortzen produktu bat eta doiela salmenta mundura azkenean horrek mugatu itzen dutzu eta ja esperimentazio hori moduren baten galdu itzen da bai, oso mugatuta. Nire paso gaten pandemia aldu zanean, izan zenez, derrepentian ja ez dago behar eskontzarik. Akaro, derrepentian ezin eban soinokoak proba bestaz, bezeroak ezen ziren etorri probatzera. Orduan, bai nire buruak inzoen derrepentian eta hasi nintzen sortzen. Eta sortu nahan pieza mordo bat, eta momentu horretan disfruta nahan, innebalako ni gure izan nagoena momentu horretan ez, eta ez nagoen bukle edo sormen prozesu hortan sartuta. Egon nintzen marrasten, egon nintzen josten, egon nintzen ogixak itxen, egon nintzen gure nagoen itxen. Derrepentian izan zen, danoi behartu zuzkoan geratzera ez, baina gu ezin izan gara geratu, orduan. Hori, edo behintzen nire kasuan hori izan zen, sortu neban beste modu baten. Nire adibidez azkenengo urte hauetan, nengo gunean gainera ikusenan ilustratzaile baten bidixua asko gustau jatena. Eta berak esaten zauen, ikusten zara pandemia garaian munduana como superinspirauta batzuk yoga bestiako gisa eta bera ilustratzaile nahiko famatua da. Eta bera ipasagako nahi izan zara kontrakua, kriston blokeo mentala. Ezin zaula, blokeo mentala eta kreatiboa, sortzen zauen dana, igual jakon guztietan edo ez haugola sortzeko hori, mazke gogua, jalkola etorten inspirazioa eta gaina frustratzen zora piloa ikustia mundu dana eta ez enbidixagatik, sino que ez, mundu dana aurrera doiala eta bera ez. Baina gero ez, are sozialea daukin jarrakin bai ez, azkenien esposo igoten ja ilustrazio bat gaur, ja ez da inor. Eta bera konta zauen esperientzia hori ez, izen dela apur bat blokeo urte hau. Eta niri pasagat ez zehantzerako, pandemia garaian ez, pandemia garaian bai egon nintzen marrasten, baina momentu honetan momentu kreatibo oso blokeauta. Eta nahiz da igual inspirazioa ez, gurot marrastu, baina da ez topetan. Gurot esplorau, baina ejatu urteten, orduan hori da bai supersustantzial nire. Nik ikasi nauen lehen, oinati, lidergo ekintzaile eta berritzailea dan gradu bat, eta bertan azkenengo urtietan gonitzen lanien visual thinking deitzen den metodologia batekin, eta karreratik urten dakuen hasi nintzen nire kabuz lanien, eta nire lana oinarritzen zen enpresa desberdinen ekitaldi eta bileretara joetie, eta horreik modu visual baten laburbiltzie panel batzutan. Marrazki, tipografia, eskema eta holako euskarri visualen bitartez. Eta hor hasi nintzen nien lanien, hasi jaten urteten gutxinaka diseinu grafikoko lanak, eta deskurri nagoen asko guztata jatela orduen ikasi nagoen Donostin diseinu grafikoa. Eta diseinu grafiko ikasten nabiela, zaukogun asignatura bat zara tailerra, eta tailerrien itxengen serigrafia, marrazketa, eta hor deskurri nagoen mundu hori sala gehixon guztata jatena, orduen, hasi nintzen apuran nire kauz serigrafia itxen, marrazten hauen txikitxotatik baina apur bat instituto garaian eta nik uste dan humoruen apur bat alde batera itxi nagoen eta gero egizenan berandu deskurri nagoen zer zan guztetan jatena. Orduen, esan dututen bezala, hasi nintzen tailerrien marrazten, serigrafia deskurriruten eta hortik gutxinaka sortu zen Marimatraka proiektu edo erropa marka. Eta hori, nahiz eta gaur egun apur bat estan baien da, lan apurtxo bat aparte, asmue bai da berriro kolekzio berixek ataratie, eta apur bat moda eta ilustrazio munduen
geixa hau barneratzia. Ze momentu enten itxen dut lana geixen bat ilustratzaile eta diseinatzaile grafiko bezala Edurne Kortaberrian izenpien, eta hoixe, bai guztoko jaten, berriro Mari Matrakekin hastie etorkizun baten, baina hortxe dau, así que hori, aber etorkizunien zer bator. Eta ala, bukatu nauenian arte ederrak, atzerengo urtiei nauen Bartzelonan. Eta Bartzelonan nire pixukidietako bat ibiltxezan grafitixan eta. Orduen, aurretik be ingen auken, baina orduen izen zen hasi nintzenian apur bat munduan sartzen, eta jentia esauketan, eta jentiakin geldiketan pintxetan fateko, eta hor hasi izan dana Bartzelonan. Eta gero buelta unitzen ikusi nauen guztetan jatela, eta be salida bat izen zeikela ikasi nauen erako, eta hasi nintzen grafiti erakusketetara eta faten, gero eta jente gehiago esauketan, orduan badeiketa hastien leku diferentetara fatekota. Eta gero, juntau nintzen nien, esautu nauen nien, Arrasateko lexuri, beste muralgile bat, batera segitzen lanien, eta ja proiektu haundi hauek eta mural haundi hauek eta eitzen. Eta hori, hasi ziren be ayuntamentuetatik eta modan jarri zen. Eta hasi jakun lana urteten eta hortan ibili gare urtietan. Eta oin apur bat gelditxu indian edo aspertu dien guria edo, ez duzko hain beste deitzen. Eta hori, erakusketetara eta jarraiketan dut paten, oso ondo pastan dut eta oso jente jatorra eta esauketan dut. Eta betikuekin behuntetan hasta hori guztetan eske beso bakoitza mundua da, gainera. Nire kasuan mentzet, eskongaiekin geixen bat itxen dutenaz, azkenean da, normalian bakoitzan pertsonalidadia, bakoitzan gorputza, bakoitzan izateko era, hori dana plasmoen biozu, eta askotan daukotzu aukera gehiago jolasteko, eta beste batzutan ez horren beste. Orduan, egia da, eskertzen dela bebai, batzutan ideia klaro ukitzia, baina beste batzutan bai eskertzen dela bebai, euren aldetik aholkua emutia, ez? Zutaz pixatzen naz, ze uste duzu hobetuen edo zerrekina hobetuen, ez? Eta nik nire puntutik bintzat eskertzen dut hori bai, ez? Eurak apur bat hortaz pixatzia. Eta zire mutia askatasun hori bai sortuako, ez? Lehen esaten dira. Gero gisa batzutan ikusten dabiela kriston askatasuna, eta gero itxen dozu zehozer, eta ez hau holan ez, eja guztetan, igual hau bestela, ez dakizer, eta orduan bai eskertzen dozu, euki gauzak argi hasieratik eta esan segurosun, eta ez Maria, danetik egoten da, bai. Bai, hori gisa, azkenean hori, bakoitzan, eta lan bakoitza bebai, segun zer dan bebai, improvisamen biozu, denpora danean, orduan. Nire kasuan adibidez, nik hori, igual bezero anitzak eukineik, ez? Igual ilustrazio konkretu bat eskatzen baduzta elkarte batek, igual berak eskatzen dagoena eta zuk itzen duzuna, baina igual kolekzio bat ataraten mozu, erropakin edo poltzakin oran, hor bai daukot igual behai sormen espazio gehi hau. Baina nik uste dala zuk esan duzuna, depende bezerua bai apuratzen. Segure dagoen, baina askotan bai pasetan da hori, emoten dut eta askatasuna, eta baina gero... nik uste desberdina gana, azkenian, zuk adibidez martia daukotzula, eskatu izan dutu da igual hau gurot, edo da gehiago zuke sortzen duzu zerotik kolekzioa. Itzen duzu bastante. Eukitzen duzu eskara pertsonalak, bai. Baina, hombre, alduzti esan...
Osea, nire estilotik bai aldostia esan, etxeko gauza bat edo beste. Baina, izaten da bastante askia. Igual, ez dakit, gustau bajaki indako diseinu bat, igual, itzen dabie apurtxo bat euren historia edo diseinu horrekin, eta esaten honei aldozu gehitu hau, ez dakit, ematen dut ziren, euren... Bai, ikastaroak martxan dauz, eta hilabete daroiogu lanian, eta oso pozik egizia zan. Danetik dau, zerotik hasi diesenak, eta bai dauz urte etxo batzuk josten dauzenak, hasi que horrekia patroiekin dabiz, eta zerotik hasi diesenak, makina ezagutzen hasi diez, da oso pozik. Niretako artean izen da, sekulakoa, zautu du jente mordo bat, eta izan da purtsoa nire egunerokotasunetik urtetia, bai, ez? Eta, gero bai, azkeneko hontan ez, baina aurrekoan adibidez lexurikin inauen elkarlana, eta niretako oso berezi izan zen, bai, ez? Azkenian batzutan oitzen gare norbera bere lanak eitzera, baina bi disiplina ezberdin batzia uste dut kombinazio perfektua dela, bisok ikasteko eta zerbait oso berezitza itxeko edo emaitza bai gero ikusten da, ez azkenian diferentia, eta niretako hori aukera bat, erakusleio bat, topagune bat, eta gauza asko. Nire urte pila bat artisautza munduan, dirdirazia aurretik. Eta esku artean taldian bai eskestak izan bat urten goten. Baina 6 urte edo hola. Eta orduen hori jan naukon, lantzena gauza super ezberdina eta esan bitxigintza. Esan geixau bisuteria. Baina naukon horra atetxua zabalik, ze behintzete azoketan egoten nintzen eta ez dakit, norbait ezagutzen zuztan egoten nintzen ilustrazioekin edo zelen margotu itxen dauen eta horrekin orduan hori. Eta ezagutzera eramateko, nire gertu jaten hasi nintzenian apurtxo bat ezagutzera eramaten pandemia etorri zala ordue. Horrek hau biosostan apurtxo bat, baina da sare sozialak batez behar. Eta zaien izan zen dendetara fatia eta desatia real nagoen belar itxakuak ez dakiz ez. Aurreko urtean, kurtso hasieran hasi nintzen nola, dendazten da, bai bilintzen Bilbotik eta horrek desgastatzen da pila bat. Baina ez dakit. Bizare ziurre zure lanan eta hombre, arrozaz, baina ikusten dozu hainbeste kompetentzia, hainbeste eta zelan defendatu hori eta hori bai da zaila. Eta desgastatzen da askoz. Ibiltzia hori ez dakizen bat den bizita unauen eta askok igual dauki euren estilu, euren ez dakiz erre dauki belarritakoak eta normala modua udanetan ezin dutzu behar. Zaten gogorren. Hor artista asko ibiligitzen eta batez be antolamentuan eta ikusi ginuen ondo funtzionau ginula batzuk. Orduen horren harira, guixe asko ezgitzen ezauketan olan asko bez. Eta benetan horre zautu ginen eta horri sortu ginen lotura bat. Eta hortik hasi gitzen geraketan, ez dakit proiektu... Ez da, izan zen artea Hiru izan zen? Bai. Binin ginen lagunak, baina... Binin ginen lagunak. Eta hirugarrenien ja hasi gitzen... Horrei eskerra zautu gara
Bai. Iruan zazen zu artean iru. Bueno, eta Lelena. Eta Lelena. Baina gure otezan, iruan hasi ginela, ja... Bai. Bueno, de hecho, gainera ni hortik hasi nintzen lehenengo lexurikin lanien muralista moruen. Osea, eta gero, bueno, Elenakin be itxengen itxuen tailerrak, grafiti, ilustrazio, muralismo, osea, inditzugu tailer pilue txasiripurdeikin eta bebai. Eta, bueno, hasigitzen olan apur bat juntetan, eta pentsau ginun, injar gehiago ekitzeko eta proiektu diferentiak be hartu alizeteko eta gauzak antolatzeko elkarte bat sortzia. Eta hortik sortu zen POK sormen laborategia elkartea. Eta hori berez oin gazen apur bat bakotxa leku baten gaz apur bat geldi. Baina hori, gabiz benetan espazio fisiko baten bila, gure douna, arrasaten ezin bada, debagoienien izetia, ze ikusten dugu, debagoienian dauela arteakin utxune bat, eta gure dugu elkartea izen deixen, artistok, ez gu bakarrik, artiston, hemengo inguruko artiston artean lagunketako, eukitzeko espazio bat konpartiruteko, eta hori, gauza bitxeko. Bai, azkenean zare bat, superabara esgarrixa da. Bai, izan dugu hori da, daukagula beharra benetan elkarbanatzeko. Eta urteten doi esen proiektuak, itxeko, datorrela ez dakize proiektu, nore interesta jako, igual, honei bixoi, urrenguen, honei laudoi, eta alakuek, Eta hori, eta arte, musikan dabizenak, idazten, edo ze... Zentua da hori, horien guztia, hartu eman horretan berritzen eta eukitzia. Sortzen dauen danak sentitzia daukola bere lekua, hemen arrazatu. Apoiua eta ikusten dugu ezinbestekoa espazio fisiko bat. Benetan juntetako eta egoteko. Gero derrepente goiesen nian horrezak izan baden bora ikusi barik, sentitzen dugu falta hori. Eta hori. Zaila da bilizaten. Ezin gara elkartu asko bakoitza daukon gauzan gatik, baina. Bestela bezu izauzi sartuta, zelan dati? Dinago. Hori da. Bai, gu azkintzen, elkartu gitzen oin dela 3 urteko gaun batzutan, 3 urte esango nauke. 4 emakume sortzaile, bat da Iazki, biziki marka atzean daun emakumea, Agara Agirre bitxigigia, eta Maialen Maixala markan atzean dauen beste emakume bat, itzen dagoela poltzak eta motxilak. Aurreko zapatuen izen zan nomada gaitu dinagu azoka ibiltarian 2. edizioa, izen zala Gernikan, Astran, eta egiz esan oso pozik geratu gitzen emaitzakin, ze jente pila bat gerturatu zen, eguraldixa gaina lagundu inzauen, sortzaileek bai oso pozik, eta oso gaiego zen egiz esan. Inginun aurreko izen zen azpeitzen, eta inginun apur bat formato desberdinen, azoka izen zen atzaldeko 4etatik 9 erdita, eta gero 7 erditatik aurrera gontzien, azoka izen zen emakume sortzaileen, Euskal Herriko emakume sortzaileen azoka. Egon zela, bitxigintza, moda, ilustrazioa, eta euskarri komplementu desberdinek itxen dauen emakume sortzaileek, eta esan duten bezala, gero 7 erditatik aurrera egon zen eskualdeko emakume baserritarreta ekoizlien sukaldia, izen zela Kristona Arrakasta, geratzu zen bai oso pozik, zedana bukatu jakien, aziki gu bai zentzu horretan oso pozik. Artean, berez da, erakusketa bienal bat, eta hasi zen, dala 8 urtero, ekinek
ekineko orduen leire abilen ekinen lanian, eta beregatik urten zen proiektu bat izen zen, eta zan apur bat artistok geure artien ezauketia eta hori kolektibo moruen funtzionetia ero. Eta nik lehenengo edizinuan enauen parte hartu, bigarrenien hasi nintzen, eta hor ezautu gitzen elkar. Batzuk biztaz ezauketan itxuen, baina gehixenak biztaz bez. Geure artien be bagaz generazio diferentetakuek orduen horregatik. Niretako intz eta super desberdina bezero batentzako sortzen dutenean edo nirekau sortzen dutenean. Bezero batentzako danean daukot oso markauta bezala pautak, lehenko bera ezagutu, berakin hitz egin harreman hartu, jakiteko izateko era, gustuak eta abar, proposatzen dutziete diseinu batzuk, azten gara oialekin apur bat aukerak eta hori itzen diseinua eta oialako gutxinaka erabakitzen, eta neurriak hartu, azten naz prototipo bat eitzen dut lehengo, azkenean benetako oial hori badazpada zerbait txarto ongo bazan, edo zerbait bereztua da, eta prototipoan ostian azten gare probekin, Orduan, prozesua oso ezberdina, beste batzutan nik sortzen dutenean bakarrik oialakin azten jolasten. Zuzenean, igual ez daukot diseinu bat buruan. Ez dakizu hori pasta jatzuen. Zuk sortzen duzunean seguro esan zuretako edo... Niretako edo nire kabuz edo... Ez deberían jolaste. Bai, sortzen dutenean nire kabuz. Ez danian pertsona baten enkargua, ez? Hori da. Igual batzutan itxen dut kontrara. Bezeroakin normalian beti itxen dut diseinua lehen hau eta gero sortzen dut edo moztu eta josten dut, ez? Baina beste kasutan, ni bakarrik azten nazen, askotan inspiratzen duzta gehiago oialak edo materialak, orduan hortik azten naz. Niretako intzen prozesua desberdina, ez dakizuen kasuan. Nire kasuan, nik itzen dut bi lan, alde batetik ilustratzaile bezala lan, eta gero, lehen Mari Matrakan abukon, erropa marka bezala, eta bain dago apuraten estan eta bitxartian jarraitzu izan dut nire kabuz erropa batzuk eta ataraten. Orduan, ilustratzaile bezala itzen duten nien lana, enkarguz danian, izaten da igual bezeroakin elkar lanian itzen duten zehozea. Igual berekin, bere ideia lehenko asaltzen duzta, gero ni botatzen zat ideia batzuk, eta igual, erakusten dut eta feedbacka jaso, eta goia sortzen apur bat. Orduan da elkarlana gehiago. Baina, ukotzu markauta prozesu hori apur bat, gutxi gora bera? Ez, baina nik uste beti errepikatzen dara apur bat. Bai guztua jakitxia berak ze ideia daukon, edo igual erreferentziaren bate da eskatzen dutzat. Ze guztetan jatzu, edo aldoztazu erakutzi erreferentziaren batola, nik bai ideiak hartzeko ondo dagoelako, ondo etorten jatelako. Eta gero nik kolekzioan ditzen duten momentuan, hau da nire kabuz dana. Igual noitzen behin, sare sozialitatik eta galdetzen du, ze guztauko jatzuen ikustia nire ilustrazioekin, baina nik uste dut dela prozesu bat pertsonalagoa, eta hor itzen duten lehenengo bilaketa hori, brainstorming batin aurretik itzen dut bilaketa, zer hauen, ze guztia jaten, ilustrazioak, ze produktu da zen ilustrazioekin, itzen dut lehenengo bilaketa bat, dokumenta itxenaz, eta gero itzen dut brainstorming bat, ze aldotin, ze produktu, ze ilustrazio, eta gero jaztena sortzen, 1000 ilustrazioin, eta gero igual pentsau, zer aldan joen prenda bakoitzean honan. Hori agiz esan aspaldi ez dutela oin aurrera begira gurotatara kolekzio bat, eta kasu honetan inagoena da, hain apurra desberdin. Nik bakarrikin biherrian elkartu ditut lagun batzuk, eta hain dut lagunekin, brainstorminga. Apur bat galdetu notzien, nik normalian marraztu izan dut emakumeen gorputzak, eta emakumeen askatasuna, eta emakumeen gorputzen askatasuna eta anistasuna. Orduan elkartu nitxun
neska kuadrilla bat, eta eurei, galdetu notzien, zer da apur bat, emakumeen munduan, eta apur bat gorputzak, eta burura torte jatzun edo zein ideia. Eta hortik, inauen brainstorming bat eurakin, eta ideia politzak urten ziren. Gure nagoen apur bat ideiak ataratzea, kolekzioen ideiak sortzeko. Eta orduan ingotena da, urten ziren ideietatik, ideia batzuk hartu eta kolekzioak sortu. Eta ja hortik, ja lana nire kabuz hasi itzen, hor nago, eta hori niretena da, denbora hartu niretako, hasi marrazten, hasi pentsetan prendaketan, eta gero berriro elkartu eurakin, eta esan, ze guztetan jatzue, ze prenda, eta ze ilustrazio, ze prendatan, eta holan, baina hori esan dut zuelen, aurrat, blokeo kreatibo momentu horretan, eta baina hori da asmoa, eta guztau gare gizaren eurekin sortzia, azkenen eurak erungo da bezprenda horreik. Eta, hor nahu, prozesu horretan. Nik oinarte indote, hori, esan duzuna, gehiago nire bezerua bai izena emakumia, baina, hor nahu, bai, ez dakit gizonezkoa bai izango da nire bezerua, eta hori bai, bagai gure landu bai, bezeruakin. Eta hortzen nahi, lapurua bai sortzen. Da, guai kasu itxia bezerua. Masik hortzen, esplorando, apurtxe bat. Aztenaz, ez dakit, Jasu maraz pitxen dozu batzutan, Bai, baina doi hostian, apurtxo bat, pintzuko da, dut ez dakit zer, baina... Baina, zuk inspirazio askotan hartzen dozu, lorak eta hola nahi... Bai, ez? Eta mendixetatik eta bai horan... bai, eta holan da, baina da, una forma muy inconsciente. Da oso inkonstienteki itxendoten zehose, eta lehenengo sortu itxendot, eta gero esaten dut. Lotu notal Lotu bido zehosekin bakitenga un poco de historia. Eta al revés, indozen os baitz. Ez dut iniz dolan, eta unibertsitatean jartzen nintzen super urduri, eskatzen zuzkuenian prozesua, jolasti, ez dakize... Askotan markau itxenduko asko, nire bai esperientzia hortatik ikasketetan, eta marketan dutzu prozesu bat bezala, ez? Bai, derregortu itxendotzu, baina igual hori ez da naturala zuretako. Niretako ez da, iniz ez da izan. Eta, hasi nintzen jolazten modu horretan, eskatu itxendotzuelako. Batez be, Bartzelona. Bartzelonan bitxigintzako eskolan, zan gomizan historia bat, gomizan ez dakize, eta eurak ematen zutzen. Kriston garrantzia lanai, kriston historia eukitzen bazauen. Osea, bukatzen zinean kriston drama kontatzen. Pauna, ateratzeko zuzare, eman jolaztu dut ez dakit konposaketakin eta ez dakit zer sortzen ninguen bitxartien eta sortu da. Baina ezke, emunten da askotan artean horrek ez dakola garrantzia. Eta, nik itzen dutena da sortu, momentuan, aztenaz mosten forma bat, ikustu dala boro begia, hone izea jako fan ondo, aztenaz alambriakin estrukturak sortzak. Hau eta da holan eta bukatzen da sortzen gauza. Esaten demuten da ez dakiz. Kurioz da, bakoitzak ere sormen gero, guztagat mordo bat, egisa natura bai dan inspirazio bat, eta kaleko dan, eta hori da zehozek geratzen jatena barruen. Edo bai atfatena sargazkiak ateratzen, eta baina da prozesu bat doiena paraleloki. Justo bai deskubritzen zoia zen, bai, hori da. Gutxinaka, bai sortzen zoia zen eginean, ez? Bai, esaten. Die bi prozesu mota, eta nik uste dut aukiela erlazioa, igual argazkiak, akuarela marraztia, ni beti margotu izan dut eta jarraitzen dut horretan. Baina doie alde batetik eta gero bestetik doie bitxigintza. Eta orduan saiatzen askotan lotzen eta lotura hori itzen, baina berez ez da lehenengo margotzi edo argazki eta gero bitxia.
retroalimentatzen die, baina batera egon bai. Ni daukot modu pilua batutan fatenaz bila, fatenaz museo batera ikusten gauzak eta topatzen duten de repente. Beste batzutan nola nibe, noien ez mundutik gauzak argazkixak ataraten, igotenaz Google Fotos eta aztenaz hor argazkixetan begira eta de repente topetan dut, rekuperetan dut zeo zer naukena hor jota astuta. Beste batzutan badakitxeten ez batez be emakume sortzai argazkilarixetara joten dut asko eta euren argazkixetatik ataratzen dut batez be muraletarako marrazkixaketa eta adibidez atzenengo oin ikasten nabilena erronka izan zen txaketa bat eitxia eta ikusi nituen 8.000 argazki, 8.000, zan Elton Johnentzako txaketa bat. Eta dauko, bere karreran daukoz 8.000 txaketa eta danak super diferentia. Orduan nagoen apur bat saturauta eta fanitzen dendetara eta tela batek inspirau zoztan, orduan hortik, erosin nagoen tela eta hortik hasi nintzen gauzak itxen. Orduan, hori, ez daukot justo prozeso konkreto bat. Nagoen galdetzia buruai gero eta segatik indota. Bai. Ezten zari ezagutzen apurtxo bat zuri. Bai. Zureran prozesu. Aukeratzen duten materiala izaten da zilarra eta latoia. Ez dakit. Asko gustatzen jatelako horrek bitonalidade horrek. Ez dakit. Latoia daukolan kolore hori marroiska bat. Ez da lain horia urria moduen asko gustatzen jatela. Eta kombinazioak eta itxekoa oso politxa pentsata jat. Eta gero normalien zilarrezko piezak itxen dutenean, itxen du bakarrik estrukturak bat, ez dute sartzen kolore asko. Eta ez dakit, koloriok segatik kolore horrek esmaltatzerak ordua. Purtsu bat ikustia, baina zaiatzen zitzen koloriak kombinatzen da asko ondo. Ez dakit, kontrastiak, batzutan bilatzen kontrastiak, hori urdin bat eta laranja bat jartzen, gero beste batzutan urdin tonalidade ezberdinekin, gama ezberdinak, oin udazkena datorrela, nabez saiatzen apurtxo bat udazkeneko koloriekin jolazten. Baina sartzen holan kolore bizi puntua, eguale marroi gorriak eta hori bat, eta bizitasun apurtxo bat emuteko. Baina, eta izaten da proba, baina ezke normalien, inoiz ez da irtetzen berdina. Belarritako parian be ikusten da ez diela berdina. Ezin diki ez. Artizautzua danez, identiko izatia, ezin da. Orduan beti irtetzen da igual koloretxo bat, apurtxo bat ezberdinagoa edo baina. Niri materiala nietako da inspirazio iturrixa. Askotan, zelan inspiretan zarela, nondik hartzen dozu... Zelan da, nondik hartzen dozu ideiak, nondik... Nik askotan hori ikutzen dut tela bat eta ez dut, honekin guretik nago. Edo ikusten dozu estampa bat eta ez dozu, ikusten dut soineko bat, ez dakit lora hau hemen, bestia ez dakit zelan, ero erabili biot zentzu honetan gorputzan zati honetan, bestian, niretako materiala da inspirazio iturri bat. Sorkuntza prozesuen pare, hasi eta bukatu da gaurko saioa ere. Josten aritu gara, lerroak marrazten eta formak koloreztatzen. Saretzeak duen garrantzia sohartu gara. Sareak batzen gaitu. Batzen gaituen horrek saretzen gaituen bezala. Eskerrik asko eta hurrengora arte.